Kaixo, arratsaldeon guztioi. Hasteko eskertu nahi dut, bertan Joseba Sarrimendiaren ama eta arreba egotea, mila esker etortzeagatik eta ekintza ekitaldi hau apoiatzeagatik. Eta badakizue, Josebarekin iazko ekainean hasi ginenean harremanetan, berak esaten zigun, ea zeratik narrazio guztiak eta ez moroa gara belaino artean ensaioa irakurtzea. Guk esaten genion gure jaia edo ikasleekin antolatzen dugun jaia zela klasikoak irakurtzeko, eta orduan guk jakina narrazio guztiak klasikoa dela euskal literaturan, eta baina komentatu genion, bai hitzaldietan sartuko genuela liburua eta izango zela aztergai, berak idatzitako liburu hau, eta hori egin dugu. Eta orduan besterik gabe irakurriko dizuet, Domekan, hau da duela 3 egun, berak Kubatik bidali zigun mezua. Eta hauxe dio. Idatzi dut testu bat irakurlei zuzendua. Irakurketaren gaia aintzat hartuta. Eskerrak eman nahirik irakurle ez ezagun hoiei. Baina nire harridura eta poza zuzenki azaldu nahi nizueke antolatzaileei. Ustekabe ederra izan delako niretzat eratu duzuen guzti horren bilakaera. Eskerrak eman behar dizkizuet, alde batetik, nire liburu bat aukeratzeagatik, aitzaki moduan. Euskara eta literatura bultzatzeko Bilbon. Gabrielekin esan neike. Nik ere badut nire egia, eta bankero jaunarenak bezain bat edo baino gehiago balio du. Baina hiriburuetako espazio publikoetan nirea bezalako egiak ezkutuan eta apartean ibili behar izaten direnez, eskerrak jendaurrean ipintzeagatik. Are gehiago eskertu behar dizuet, bestalde batetik, gure herri banderizoan batekoak eta bestekoak elkartzeko eta elkarrizketara gonbidatzeko izan duzue gogoa eta gaitasuna. Egiak eta iritziak entzutea esatea bezain onuragarria dela eta irakurtzea, idaztea baino duinagoa dela erakutsi duzue. Eta besterik gabe, hasiko gara gaurko ekitaldiarekin. Hasiko da Carmelo Landa, bera eatarra, ean jaioa, Euskal Herritar politikaria, Herri Batasuna alderdiaren buruzagietako bat, eta 1980-tik 1984 arte Europa Legebiltzarraren kidea izandakoa. Eta bigarren berak izango du ordu erdi edo ordu 35 minutu bere azalpena egiteko, eta ondoren gurekin izango dugu Jose Ibarretxe lehendakari jauna, Laudion jaioa, Euskal Herritar politikaria, EAJaren kidea eta Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria, 1989ko urtarrilaren 2tik, 2009ko maiatzaren 5 arte. Eta besterik gabe, hitza emango diot Carmelori. Mila esker. Eskerrik asko, Josu, arratsaldeon guztioi, eta ezer baino lehen nire besarkada Joseba Sarrimendiaren amari eta arrebari, eta eskerrona hemen gure artera etorri direlako forum horretara. Bilbo Zaharra forum honetara gonbidatu gaituztela, Jose Ibarretxe eta ni neu, gai edo motibo hartuta moroa gara belaino artean Joseba Sarrimendiaren liburu mardul hau, eta benetan zinez eskertzekoa da, Joseba Sarrimendia bera ekarri izana, berak eskertu du idatziz gainera, ekarri izana, are gehiago enpresa horrek dituen zailtasunak kontutan hartuta, ezta? 35 urte idazten jartzen da hor, hola da, Sarrimendiak urte hori guztiak daramatza idazten, eta gaurkoan, jardunaldi hauen barruan, atzo Bernardo Atzagitza zen hemen, da gaurkoan gu biok hartu dugu enkargoa, Sarrimendiak politikaren gainean azaltzen dituenak, aurkeztu eta geure iritziak ere emateko horren inguruan daola
egiten saiatuko gara. Moroak gara belaino artean, benetan liburu mardula eta sakona ere bada, 2010ean argitaratu zuen Sarrion Handiak, egia da ezin da klasiko bat izan oraindik, baina dudarik ez dut, nik behintzat, zalantzarik ez dut, liburu honek zer esan ugari emango duela hemendik aurrera ere, eta egia esan, nik gogotzu eta ekinez aztertu dut, behar duen moduan, ez dago beste modurik aztertzeko, eta alde guztietatik begiratu eta saiatuko naiz gaur ona ekartzen batez ere politikaren eremuarekin eta Sarrion Handiak hemen ematen dituenak, ezta? Horretan laguntza handikoa izan da, hemen bertan, iragan martxoan Jose Azurmendik emandako hitzaldia, eta gero Iakinek bildu duena, ikusten duzuenez, Sarrion Handiaren nazioa, liburuaren esango nuke atal bat edo ideia bat hartzen du nazioarena hortik ere tokatuko zaigu guri bioi hitz egitea, baina dudarik gabe Azurmendiren bertsioan nolabait esan liburuaren gainean benetan interesgarria da, eta lehenengo gomendioa egiten dizue guztioi be, Josebaren beraren Moroak gara belaino artean, eta baita ere jakina modu errazagoan seguruenik Azurmendiren laburpentso hau ere irakurtzeko. Ez da, berak, guk hemen esaten ditugunak, ez dute inola ere kentzen, daukan interesa liburua hartu eta irakurlearena betetzea Joseba berak eskertzen duen moduan. Lehen esaten duen eskertzeko dala Joseba ona ekartzea, baina egia esan ez dugu aukerarik izan oraindik Joseba ona ekartzeko. Da hori da, hain justu lehenengo gogoeta politikoa noskinik hemen plazaratu nahi nuen, ez da. Hemen ikusten duzuen argazki honek baditu 30 urte. 30 urte. Eta geroztik, ez dago modurik Josebaren irudia ona ekartzeko ere, eta are gutxiago bera, ez da. Orduan, nik uste du lehenengo gogoeta hortik egin behar dugula, ez da. Joseba eta bere moduan dauden euskaldun asko eta asko bere hitzetan esateko, aitaren etxeak irauten duzutik, baina gu gabe, ez da. Beraiek gabe gaude, eta nik uste euskaldunok egin behar dugun lehenengo gogoeta, ona bizilagun ekarri behar ditugula, Joseba Sarrion Handia berak ahal eta nahi duenean, eta noski bera bezala daude beste asko eta asko atzerrian edo gartzeletan, ezta. Hori izango litzake nik uste liburuak eta Josebaren egoerak eta ekartzen digun lehenengo gogoeta, eta nik nahi nuen ekarri gaur ona zuen artera, ezta. Harrigarria ere bada, egia esan, 30 urte luzeetan, dakizuen ez, atzerrian eman da, Joseba Sarrion Handiak nola eutzi dion, ze atxikinen du, ze lotura mantendu duen da mantentzen duen etengabekoa gainera Euskal Herriarekin, gurekin, guztiokin, eta behar bada klabe bat, berak liburuaren sarreran, Moroak liburu honen sarreran bertan esaten du haurtzaroa da pertsonaren aberria, bagian hortik, ez da, ulertuko genuke zertxo bait. Hori aipatuta segidan, kontatzen digu, nola Laidako hondartzan, eskola ume zirela, bera eta bere lagun batzu joan ziren, itsasoa ezagutzera dio berak, eta nola entzun behar izan zuten, erremuskada bat, zegoen senyora batek egin ziren erremuskada bat, niños, ¿por qué no habláis en cristiano? Esaten, ez da. Seguruenik itsasoa lehen aldiz ikustea bezain azirraratzua izango zen beste zentzu batean, Andraaren senyora ipintzen du berak, senyoraren erremuskada hura, ez da, hainbeste urte pasa ondoren hor gordeta izan badu, eta hemen bere liburuan orain sarreran aipatzen badu, dudarik ez da horrek asko markatu zuela, ez da gerora ere. Joseba Sarrion Handiak, esan dugu, urrunetik ere oso hurbil segitzen duela berak, gure guztion ibilbide hau, ez da. Eta zentzu horretan, ikusi dugu, ohartxo bat egin du igandean, eta lehenago ere galdera batzuk proposatu dizkigu. Gaurko honetarako ere orientazio modura galdera batzuk zuzenean proposatu dizkigu, ez da, horrela idazten zuen berak. Imaginatu ditut, gai konkretu batzuk eztabaida daitezkenak Moroak aitzakiatzat, hau da liburua aitzakiatzat hartuta. Eta halako galderak egiten ditu zer da politika gaur egun.
zer da demokrazia espada jendearen parte hartzea. Ez ote da politikaz antipolitika jabetu. Zer espazio usten diote botere militar, finantziero edo ideologiko politikoe jendeari gauzak erabakitzeko. Edo politikan benetan parte hartu nahi ote du jenteak. Halako galdera bota dizkigu. Eta benetan, mai honetan gaur eseri dauden ontzat, apraposa dirle esango nuke, baina zuontzat ere bai, guztiontzat ere bai, zuei zuzenduak ere daude guri bezala, ez da, galdera hauek. Eta galdera egiten ditu dialogo bila, elkarrizketa bila, ez da. Nik liburua begiratu dut, esan bezala goiti bera, eta saiatu naiz galderak, horre galdera bezala planteatzen bai ditu uste gai nagusiak, hiru atal nagusitan laburbiltzen. Nik uste dut hiru atal nagusitan laburbildu daitezkela behintzat politikarekin zer ikusia duten gai nagusiak liburu honetan. Nik horrela ikusi ditut. Lehenengo atal nagusi bat, nola antolatzen da boterea? Nola eraiki dira estatuak? Hitz egiten du generalean estatuei buruz, da zehatzago estatu frantziarrari begiratzen dio asko eta estatu espainiarrari ere bai. Boterearen antolaketa bezala. Bigarrena, zer da nazioa? Eta zehatzago, zer da Euskal Herria? Euskal Herria zen nazio mota da. Bada nazioa, nazio bidean doa. Eta hirugarren atal bat, eta zer egin orain? Zer da politika gaur egun? Nola aritu behar dugu politikan? Badago horretan aritzerik? Edo lehen aipatzen genuen antipolitika hori nagusitu da egoeraz, ez da. Nik uste dut horien inguruan laburbildu daitezkela jakina, nik hemen ordu erditan ezin du liburuaren mamia laburbildu, baina bai agian ardaz nagusiak da horretan saiatuko naz, ez da. Beraz, lehenengoan, estatuak nola egin dira, nola osatu dira. Berak aztertzen du hemen, da oso modu interesgarrian, da oso modu dokumentatuan gainera, estatu eraikuntza eta nazio bakarraren eraikuntza. Hoi parekatu egin baitira, eta bera dio, lehenengo ideia bat sakonan ikuste burgesia da estatu klasea. Orain arte, ezagutzen ditugun estatuen kasuan, hemen inguruko estatuen kasuan, burgesia izan da estatu klasea. Estatu frantsesaren kasuan, estatua nazio bakar egin dute, republik izena emanez, ez da, eta horko egalite printzipioa ulertu dute homogenizazio kultural eta linguistiko behartu izala. Eta estatu espainiarrean zer egin dute, beranduago eta asko okerrago, baina saiatu dira bide beretik jaten, hau da, imitatu, kopiatu, eta bide beretik saiatu dira espainiarrak ere, ez da. Estatu eraikuntza beraz eta nazio bakarraren eraikuntza burgesiaren eskutik. Hoiek estatua eta nazioa berdindu egin dituzte. Estatu barruan beste naziorik, beste kulturarik da beste hizkuntzarik onartu gabe. Eta estatu horrek gainera egiten du saio bat objetibotasun historikoa emateko nazio bakar gainezarri horri. Berak erabiltzen du historia, berak kontatzen du historia, eta berak ematen dio estatuari zentzu objektiboa. Eztabaida ezinagia. Eta berak dio, eta hor puntu interesgarria da, gerrak egundoko garrantzia du estatu nazio bakar hauen formazioan. Da azaltzen du, nik orain ezin dut hemen laburtu berak egiten duen moduan, baina ideia bai, azaltzen du gainera mekanismoa. Dio berak, Euskaldunak bai, estatu frantsesaren menpe, bai hegoaldean, estatu espainiarraren menpe, noski, zapalkuntza eta bortzaren oietu ziren estatu hori formatzen hasi zenean. Baina estatu horiek aldatu dute papera rola eta Euskalduna beraiek bihurtu gintuzten bortzaren suietu. Oietu izatetik suietu izatera pasatu. Eta hain justu maniobra bihurri hori burutuz lortu zuten nazio kontzientzia frantsesa edo nazio kontzientzia espainiarra zertatzea Euskaldunon artean, iparraldean edo hegoaldean. Oso garrantzitsua da, nik uste dut, liburu honen gogoetan. Nola lortu zuten? Soldadu eraman da. Soldadu behartuta Napoleonen armadan edo lehen mundu gerran, berak aipatzen du hor, baina ez dago aipatu beharraik Euskal Herria ezagutzen duen edo norentzat. Iparraldeko elizen ondoan, ez da, zenbat eta zenbat zerrenda
lehen mundu gerran esate baterako mor por la patria horiek, ez da? Euskaldunen zerrendak, ez da? Hori da, hain justu, harrigarria bada ere, kontzientzia nazional frantzesa hortik sortzen da, finkatzen da neurri handi batean iparraldean. Eta hegoaldean zer? Gauza bera dio bera. 1808an, modu benetan paradogikoan, independentziaren gerra dituzutela Espainiarrak, baina Euskaldunak enrolatu ziren, joan ziren, balizko voluntario bezala gainera, milaka eta milaka tertzioetara, Marokon gerra egitera. Eta ara non, eta dokumentatua dauka, 3.000 mutil tertzioetara bidali, edota 4 milioi erreal armada espainiarrari emanda aritu ziren diputazioak, hemengo diputazioak, 1859an, eta berak azaltzen du dokumentatuz nola Bilboko kaleetatik, musika bandak ibiltzen ziren, jendea gerrarako biltzen, ez da. Berak dio beste, gerra beraz, eta beste elementu bat, hizkuntza, dominazio tresna bat. 16. aurrera, dio Sarren Handia liburuan, gaztelaren nagusitasuna, gazteleraren nagusitasunaren bitartez ezarri zen. Hau da, gaztelera nagusi egin eta horrela gaztela nagusi bihurtu zen hemen bertan Euskal Herrian, ezta? Eta gero noski laguntza benetan handia izan zuen estatuaren zerbitzuko intelektualekin. Aipatzen ditu asko, baina bata hemen Bilbon gaudela, Miguel de Unamuno, 1901 Lore Jokoetan egin zuen diskurso ezagun hori euskararen heriotza zertifikatuz eta gazteleraren nagusitasuna eta egokitasuna bizitza modernorako. Estatuaren violentzia beraz, baina violentzia fisikoaz gain hori ikusgarria da, ikusi egiten da, eta zenbait pasartetan jakina violentzia izugarria izan da, zer esan, ez da, frankismoaren jaiotza hemen, baina berak gehitzen du violentzia simbolikoa ditzen dena. Dauda behar bada izkutuena da eraginkorrena. Eta 3 maila bereizten ditu. Estatua zer egiten du, lehen maila batean zigortu, bigarren batean saritu, eta 3. Eta hau da berak dio arriskutsuena gauzak sinestarazi. Hau da, Espainiar garela, demokrazia bizi garela, konstituzio hori demokratikoa dela, obeditu behar dugula hori sinestarazi, ez da. Oso kuriosoa da, ez du denbora luzatzeko horretan, baina interesgarria izateke gaurko adibidez hornitzea, ez da, zigortze hori izate baterako, ez da. Etortzen zait, joan den larun bateko partiduaren oihartzuna, ez da. Eta dagoen eztabaida guztia. Badirudi estatuak dorpesiaz jokatzen duela hori egiten duenean. Bigarrena, sutilagoa da, saritu. Bueno, biztan da, zema sari, banatzen dituzten ere, helburu konkreto batekin. Eta 3. gauza sinestarazi. Bueno, nik hemen galderen gaineko galderak proposatzen ditut, ez dugu orain eztabaidan sartzeko denborarik, baina nolabait esan Josebak egindakoari gehituko nizkioke behintzat 2 ideia atal honetan. Batetik, menpekotasuna berak kokatzen du estatuaren sorrera edo estatu burgesaren sorrerarekin, ez da, burgesiak nola Espainiar estatua finkatzen duen, da hori gertatzen da dakizuen legez, Frantziar estatua baino beranduago, esan daiteke 19. mendean, 20. mendean, kokatzen dela Espainiar estatu modernoa. Baina mendekotasuna estatua sortu aurretik gertatzen da. Da hemen Bilbon gaudela esate baterako, Bilboko sorreratik gertatik, ikusten dugu Diego López Arokoa, eta Bilboren gutun fundazionala gutxik dio gutun hori Valladolideko kortean idatzi zela, gazteleraz jakina. Beraz, hor dago lotura bat. Eta handi lortu zituela, bai Diego Lópezek eta bai bere familiako Maria Diaz de Haro privilegioak gero Bilbo, bai gora privilegiatu batean zerbaiten truke, ez da? Egoteko edota, Lezama Legizamon jauntxoak, ez direla atzokoak. Gaur bertan ere jauntxo izaten jarraitzen duten horiek, oligarka izaten jarraitzen dutenak, baina erdiaroan aurkitzen ditugula, Bilbo fundatu horretik aurkitzen ditugu jauntxo bezala bereak egiten, ez da? Gaur arte irauten dutenak. Edota gatzaren matxina da gertatzen denean, 17. mendean Bilbo honetan, nola datorren Ziudarrerako dukea erreprimitzera eta nola erailtzen dituen matxinadaren buruak hor plaza Zarrean, orain plaza Barrian daude, zorionez, baina Zarrean horrela egiten zuten txikitu, baina jakina
Ziudar Realeko dukea inor gutxik galdetzen duen orzen hori, Gipuzkoar bat, hiriak ez. Gero Bilboko alkate egin zutena. Beraz, ara, menpekotasun horrek nolako sustraia dituen da askotan gainera bertarainoa llegatzen diren sustraiak. Gaztelaren zerbitzura bai, edo Espainiako estatuaren zerbitzura gero, koroaren zerbitzura, baina sustraia non, eta hemen ez da. Hor badago zer gogetatu ere. Edota, berak dio, estatua sortzean, Frantzian da, Espainian burgesia dela nazio bakar horren sortzaile galde daiteke de Euskal Herriaren kasuan, badago burgesiarik hemen estatu bilari dena, galdera ona da, galdera interesgarria, edota hemengo burgesiak sei jokabide izan du, historian zehar da sei jokabide du gaur egun, ez da, gogoetarako galdera interesgarriak. Danak sugeritzen ditu Sarrirandiaren liburuaren irakurketak jakina. Berak ez ditu danak erantzuten, baina hor daude, nik plazaratu egin ditut galderi egindako galdera bezala ez da. Bigarren atala, zer da nazioa? Hau da, boteraren antolaketa, estatua esan duta nazioa, zer da ez da? Noiz sortzen da nazioa? Berak Josebak dio, eta oso kuriosoa iruditu zait, oso gardena delako, bi elementu nagusiren elkartzea dela kontzientzia eta borondatea. Horren simplea saltzen du, simplea ematen du, baina benetan oso sakona da ez da, gero esplikatuko du zergaitik egiten duen, berak modu simplean azaldu benetan sakona den ideia bat. Noiz sortzen da nazioa, berri batek bere buruarentzat nazio kontzientzia garatzen duenean. Beraz, kontzientzia kontua da. Nazio bat izatea ala ez izatea, kontzientzia kontua da. Nola sortzen da nazio kontzientzia hori? Bera dio, estatu gehienetan burgesia da, estatu klasea, eta berak estatuaren bitarte sortu du nazio bakarra, eta baita ere nazio horren kontzientzia. Estatuak naziotasunaren monopolioa gorde du, eta burgesia horrek garatu du nazio espainiarra, espainiar izatearen kontzientzia hori garatu du estatutik bertatik, garatu eta behartu dakigun legez, ez da. 1918ko konstituzio espainiarrak naziotasuna eman egiten du. Konstituzionalistek nazio bakarra proklamatu egiten du, ez da. Baina gerta daiteke kontrako bidea, nazio batek bere estatu propioa sortzea ere. Gerta daiteke. Kasu honetan nazionalistek zer egiten dugu, konstituzio propio bat nahi dugula, ez da. Nahi dugula aldarrikatu. Baina berak dio, eta hori importantea da, nazioa ez da esentzia bat, nazioa ez da izate bat, egite bat da nazioa. Hau iruditzen zait oso ideia importantea. Beraz, kontzientzia bat bai, baina egitea. Hau da, borondate kolektiboaren ondorio bat da nazioa. Zer da orduan Euskal Nazioa? Euskaldunok askatasunean antolatzeko modua. Hori zen, besterik ez. Ez gehiago, ez gutxiago. Komunitate nazionalaren egintza bat beraz. Komunitate horrek identitate individuala eta kolektiboa du, soziala, eta biak elkar loturi daude. Estatu gehienek bortza zezartzen dute identitate kolektiboa, derrigortua da. Horren aurka kontzientzia nazional kolektiboa sor daiteke eta sortzen da. Nortasun desberdina eta duintasun berbera aldarrikatuz. Zer nahi du beraz nazionalismoak, unitate nazionalari, unitate politikoa egokitu. Hori nahi izaten du, ez da. Eta hemen dakar parte bat nire usterako bereziki interesgarria eta polemikoa ere bai. Berak argi dio, Euskal Nazioaren arrazoiak ez dira historikoak. Hau da, guk nazioa izateko eskubidea badugu eta geure arrazoia badugu, ez da historiagatik, ez da historiari esker edo historiaren gainetik. Erresuma mediebala ezin izan gaur emanzipazio erreferentea dira. Da honekin noski zuzenean epaitzen du, esate baterako Nafarroatik ez da askotan egiten den aldarri historizista edo historikoa. Eta hemen kasura dakart, berak ere aipatzen duelako, eta egoki iruditu zait, poema hau, gure herriak ez dauka kondairari, Jose Azurmendik bere garaian idatzitako poema ezaguna, ez da. Pobrea da ez dauka piratako eskorpare bat, ez bilatu kondaira unibertsalen liburu handietan gure imperiorik. Nolabait esan geure naziotasunaren edo nortasunaren definizio argi bat, baina ez historikoa hain zuzen. Nazio eraikuntza eskubidea da orduan, bai,
baina borondate kolektiboaren ondorioa den aldetik. Eta amaitzen du ideia batekin, egiten duguna izango gara. Guk egiten duguna nahi duguna izan, eta egiten duguna hori izango gara. Da amaitzeko 3. atalera noa. Baina zer da orduan gaur eta hemen gure artean politika? Zer da politika? Berak ematen du lehenengo galdera orokor bat, esango nuke galdera intelektual bat, edo erantzun intelektual bat honi, parkatu, galderari. Berak egindako galderari erantzuten dio. Zentzu intelektualean politika egitea galderak egitea da. Sokratesek egiten zituen moduan, dialogoan. Hau da, galdera egin, da galdera horrekin edo horiekin provokatu elkarrizketa bat. Eta horti joan argitzen, konzeptuak, ezta? Hori ze da injustu konturatu basarete, berak, liburuan zehar egin duena, eta hemen ni neuk ere egiten saiatu naizena. Gaur egungo politika dio berak antzerki subordinatua da. Hau, esaldi gogorra da. Hemen mailan esertzen garen ontzako, dudari gabe, esaldi gogorra da. Hau, neurri batean kritika bat ere egiten duelako. Eta hori esplikatzeko galdera bat egiten du berak, eta erantzunean dago noski gakoa non erabakitzen da gaur egun dominazio sistema. Hau da, benetako erabakian non hartzen dira. Politikaren eremutan hartzen dira, guk hartzen ditugu, badu aukerari, guk erabaki horiek hartzeko, eta berehala eskatzen du politika egiteko beste modu bat. Da, zehazki dio gainera, politikaren modu alternatiboa behar da, bere hitzak aipatzen ari naiz, Antzerkia aldatu egin behar da, baina nola, noski hori da galdera, nola baina, nola egiten da hori, nola lortuko dugu, esatea bai, baina nola egin. Saiatzen da, ideia batzuk ematen berak dio, komunitate nazionala aktibatuz. Politika izan behar da, komunitate, lehen esan dugu, komunitate, kontzientzia eta borondatea daukan komunitate horren egintza bat izan behar da politika. Eta berak azpimarratzen du, hor importantea da komunitatea horrek politikan parte hartu gura izatea, moduak izatea parte hartzeko, baina nahi izatea. Politika aldatzeko hori ezinbestekoa da. Komunitatea hau da, gu guztiok parte hartu nahi izatea, moduak izatea eta nahi izatea. Eta hemen beste ideia importante bat, ez da derrigor mundu oso aldatu behar, golpez, dio berak. Hori garai batean uste genuen mundu aldatu behar da bai, baina mundu osoa ezin dugu, ez da aldatu behar derrigor osorik. Nahikoa da puntu txiki batzutan aldatzea, baina orain den mundua baino hobea egin, benetakoagoa dela erakutsi hori dio. Beraz, Euskal Herri honetan gure txikitasunean ere alda dezakegu. Mundu hau, guri tokatzen zaigun mundu hau, ezta? Gure nazio txikian aldatu, hori proposatzen du. Da politika, 21. mendean, berak sujeto bezala ikusten ditu batez ere mugimendu sozialak. Mugimendu sozialek egiten dute 21. mendeko politika diotak. Beraz, egitearen filosofia. Ez gara ezer egin arte, lehen ere antzeko ideia bat eman du. Ez da nazioa, ez da izatez, baizik eta egitez. Gu ez gara ezer egin arte. Eta nik amaitzeko, galdera horien gaineko beste galdera berri batzuk planteatu nahiko nizkioke berarita zuei, ezta? Egitearen filosofia baldin bada, nondik egin behar du, nondik ekin behar diogu, ezta? Zer da? Claro, egin behar da, bai, modu kolektiban da, nondik? Alderdiak, koaliziak, zirkuluak, sindikatuetatik, edo herri mugimenduetatik, edo danetatik, hori dira, gogoetarako gizarte zibilaren garrantzia. Nik uste dut, bere doktrina guztitik eta guztiok ere bizi dugun giro horretatik, ondorioztatzen da hemen Euskal Herrian gizarte zibila daukan garrantzia. Eta nola behar dugun estrategia bateratu bat, nazio librearen eraikuntzan. Aipatu da nazio librea, euskaldunok, euskal komunitateak edo kolektibe horrek nahi dugun nazioa, nazio librea, baina estrategia bateratu bat behar da. Alderdiak, sindikatuak, zirkulu horien gainetik, edo azpitik, baina estrategia bateratu hori ezinbestekoa da, ez da. Erabakitzeko eskubidea, estrategia zibil bat. Eta antzerki konbentzionaletik jakina urrunago begira aritu, urrunago. Hemen aipamen badago, berak egiten duena liburuan, da ekarri dut, eta ni sugeritzen dizuet hor Zenobia irakurtzen den tokian Bilbo jartzea. Ez daki Bilbo hiri zoriontzua den edo hiri zoritzarrekoa. Hiriak ez dira horrela sailkatzen, beste modu honetan baizik. Hiri batzuek
urterik urte eta aldaketarik aldaketa, desirei forma ematen segitzen dute. Beste hiri batzuetan desirek ezabatzen dute hiria, edo hiriak ezabatzen ditu desirak. Oso egokia dio berak, da oso egokia dionik benetan gure ekin horren eraginkortasuna neurtzeko eta gure egoera gune honetan ere baloratzeko. Helburuei forma ematen jarraitu behar beraz, gure helburuei. Baina helburu urrunek egunerokoa ezabatu gabe, edo kontrara hiri honek, Bilbo honek, gu guztion desirak, ametsak, topia lorgarriak eta besteak ezabatu gabe. Bueno, idea horrekin utziko dut, momentuz, eskerrik asko, eta txarra bat ezio. Bueno, Josebaren zenideok etorritako guzti hori arratzaldeon guztua etorri naz. Esan zidatenean gaina parte hartzeko Karmelorekin parte hartzeko ekitaldi honetan baietz esan nien konbentzituta nagola, beste jende askok eta askok horrela petatzen durako gainara gure izardian. Mesfidantza dela nagusi Karmeloren munduan eta nire mundun artean. Eta bide bakarra dago, mesfidantza hau pixkanaka gainditzeko. Jendean nahi du modun, eta da, hausnarketak egitea pixkanaka elkarrekin. Eta guztua nago benetan. Eta zentzu horretan gaina, Josebak eskaten duen modun, hemen gaude, pasu txiki bat, baina pausu bat, pausu txiloek esaten duten modun, ez da? Naiz eta luzea izan bidea, lehenengo pausua dela klabea, hemen gaude. Pausu bat emateko, eta zentzu horretan pixkanaka, gauzak lortzeko. Bueno, gero, Carmelok atzo literatura, zoa gaur Carmelo, ja, pentsamos de politikoa aztertzeko, eta nik hartu dut Josebak idatzitako artikulua hauten bertan, Mondragoiko Unibertsitatean master batian parte hartzeko. Konbitatua zaon, zinezko izan zen, espero dute etorkizunean posible izatea, eta nia ane honintzan, eta guztua gainea, aztertzeko eta komentatzeko gauzak. Eta zentzorretan, beak erabilitako metodoa hori, galderen metodoa ere, zuke egin duzu modun, ikere metodonekin harriko naz. Eta zentzorretan nik batez ere, erabiko ditut bi kontzeptu. Alde batetik nazioa, beste alde batetik erabakiteko eskubidea. Eta, zentzorretan, nola ez, segun eta beak idatzidako azken artikulua. Zergatik titulua ordun? Bueno, titulua hemen daudako, eskutitz eta lan horretan beak esaten da. Mundua nazio estatuan antolatuta dagonez gero, aurten, izan da. Gure politikaren bilakaeraz, inpresio eta iritzi batzuk. Da, beak idatzidako artikulua, guretzat, Mondragoiko Unibertsitatearentzat. Munduan nazio estatutan antolatuta dagonez gero, eta guri ezarri zaigun nazio estatuak gure libertatearentzat eta gure erabaki menarentzat oso kaltegarria izan denez eta denez, beste nazio estatu bat proposatu behar genuke. Gaur egun dugun dependentziaren ordez, geure eskumenaren araberako politika bat fundatu ahal izateko, eta jarraitzen dut. Baina Euskal Herriko gizartia oso zatituta dago, eta gaina zatiketa hori are larriagoa banaketa geografikoaren aldetik. Eta berak jarraitzen du, eta esaten du, nazio estatua, baino lehenago nazio behar dugu. Proiektu ondo imaginatu, nazio guztiekin gertatzen den modu,
nazio guztietan gertatzen den modun, eta erakargarri bat gizarte osoarentzat. Orduan, horregatik titulua, lehenago nazioa. Azken batean, nire bizitzan ere, nire bizitza osoan, jaio nintzeten endetik Laudion, gero unibertsitatean, gero arlo pribatuan, arlo publikoan, eta guain unibertsitatean gauza da, helburu berberarekin, jarretzen dut lan egiten, geure herria, Euskal Herria, Euskadi, Baskonen ere berditit. Ez daukaten bora, ez da bairatzeko izen adibidez. Berdin dit, geure kultura, euskal kultura, geure hizkuntza, euskara, munduko plazan kokatzeko. Hori izan da, eta hori da ere momentu honetan akademia mundu. Eta gaina, guain, batez nik pentsatu dut beti Euskal Herriari buruz, Euskadi buruz, asko hitz egiten dugu gehiagin noizean behin hemen barrun. Baina kanpoan gutxi, eta diplomaziak, Espainiako diplomaziak egindako lana ikaragarria izan da. Desitxuratzeko geure irudia munduan zehar. Eta horregatik, nire lana. Eta lan horretan, euskararena, hor dago, euskararena izan da segurazki proiekturik politena, potoloena nire bizitzan. Hori bai izan da proiektu politikorik handiena nire bizitzan. Ez beste batzuk. Ikaragarria izan da. Alaba nagusiarekin adibidez, lehenengo 19 urtetan nintatzen ginen gazteleraz, oain egiten dugu euskaraz. Euskaldun zahar batentzat ezinezkoa da ulertzea zikera ia zer den hori, aldaketa kultural hori, zer den. Ezken batean itxaldi bat ematen euskaraz ez da intzaia, baina barruko sentimenduak adiazta hori beste gauza da, hori aldaketa kulturala. Eta nik bixi izan dut hori ikaragarri benetan polita euskararana. Eta horretako, zeuek jakiteko bakarrik sortu denula agirrendakari izan der, momentu honetan, bi konzeptu honekin lan egiteko, ikerketak egiteko eta formakuntza emateko munduan zehar. Alde batetik, konzepturik zaharrena mundun, herria, barrun geure herria, Euskal Herria, eta beste alde batetik, konzepturik modernena edo modernetariko bat, giza garapen iraunkorra, agenda ekonomiko ez ezik, beizik eta agenda soziokulturala eta medioambientala. Eta integratua. Azken batean, besarka da, gauza zar baten eta berri baten artian. Hortik aurrea, batez ere, ni hazen nintzen lania Kolumbiako Unibertsitatean, Dios Meizu Unibertsitatean, Estatu Batuetan, eta sartu inda, atxekoak azkenak, bakizu, baina badago, Euskal Herriko Unibertsitatea 2013 urtetik ona. Eta, hau sortu genuen. Zetako informazioa ezagutza bihurtzeko. Ezagutza bihurtzeko, porque paradigma aldaketa munduan ikaragarri izan da, eta momentu honetan jakitea ez da nahikoa. Azken batean jakin dezakegu ia gauza guztiak ordenador pertsonal baten bidez. Zein da gakoa? Gakoa da ulertzea, eta ulertzeko zein da gakoa kultura. Bakotzaren kultura. Kultura da klabea. Orduan gauzak ulertzeko. Eta zentzu horretan nik uste dut arazorik handiena, daukagunik arazorik handiena dela diagnostiko falta, politika mundun, ekonomia mundun. Eta diagnostiko egiten ez baduzu nola aplikateko terapia bat. Horretako geure lana hasi zen Estatu Batuetan, gero Europan, hemen daukagu 5 ikerketa programa, 3 Estatu Batuetan, 5 Europan, gero Latinoameriketan, hasi gara hizkuntzen errekuperazioarekin, Baska izena hartuta eta Euskararen errekuperazioa hartuta, azpimarratuta dago, mirari iza nazio betuik azpimarratuta, eta, lan egiten ari gara, hasieran, momentu honetan, ketxuarekin eta Nigerekin, ketxua gunean, eta Mexikon, Oaxacako estatuan. Zegatik, gu pensatzen dugulako hizkuntza baten errekuperazioan atzean da ona, ez da bakarrik ondare kultural bat, eta hazkunde ekonomikoa eta ongizate soziala, eta hori ez ezik. Ni pentsatzen dut oso importante izan ditik adibidez Latinoameriketan ketxuaren errekuperazioa zetako gainditzeko arazo politikoak herrien artean gainditzeko. Pentsatzen dugu oso importantea da. Gero South African, gero Asian, baina batez ere diagnostiko bat ikutiko munduari begirada bat emateko eta beste alde batetik zentroaren bidez, hemendik beste ikuspegi bat eukiteko munduan. Eta azken batean 3 eztabaida faltsuak
eta hau lotuta dago, Josebak esan da gurekin. Azken batean, eztabaida kulturala, demokratikoa eta sozioekonomikoa. Kulturala zein da, kontrajarriak, aurkezten dira, kultura unibertsala eta lokala. Hori ez da horrela. Kultura unibertsala ez baita existitzen, kultura lokalak aportatzen ez badira. Eta falso progresismo faltzu horrek esaten duna, ni, herritar unibertsala naz, kultura unibertsala defenditzen dutela. Eta zer da kultura unibertsala? Kultura lokalen aportazioa sumatorio ez baldin bada. Zentzu horretan komplementarioa dialako. Gero demokratikoa, banakako eskubideak eta eskubide kolektiboak. Ustelduta dagon eztabaida da aurkezte alde batetik banakako eskubideak, beste aldetik eskubide kolektiboak. Azken batean, satiezineak dielako. Eta hirugarrena da eztabaida ekonomikoa. Hazkunde, lotuta, garapenarekin eta zoriontasunarekin. Konturatzen gara, ia zer den krisis ekonomikoa, berehala zergatik karteran edo ez daukagunean ezer buruan ere ez daukagun bezala. Zoriontasuna lotuta dagolako dirutza. Lotuta dagolako hazkunde ekonomikoarekin eta merkatuarekin. Baina lehenengo eztabaida honekin jarraituz, hemen dago beste autore batzuk, nik zuke erabili oso batez ere Josebaren ideiak, nik erabili nahi ditut beste ideia batzuk zeuek ikusteko ez bakarrik euskaldunok pentsatzen dugula horrela. Baizik eta munduan zehar intelektualki, geure pentsamolden atzean dauna oso potentea da pentsamoldea. Eta beak hemen, Montserrat Gibernau, London School of Economics dago, oso zentrorekin oso lotuta, eta beak esaten du, intrínseca la globalización es dialéctica entre local y global. La identidad nacional es una respuesta al mundo amenazado por la homogenización. Hau da, antxineko gauza, bizita, gaur egun gauza. Hortik aurrea, begira, hemen duzue zer den, pakizu, lehen komentaten genuen ez da, txapela burun eta gili mundun. Nik egin dut hori. Baina hori ez da bat ere bergin mundontan, adibidez hemen duzue Ginebra, hemen zer partikulas, zentro de partikulas, eta hemen duzu laboratorio zentrala edo sala de makinas delako hori, hor pertsona bat lanean portatil batekin han notatxu bat, eta notatxu horrek esaten duna, amari deitu. Hoi da. Geure munduan, munduko plazan kokatzea. Horregatik, soziedad global gaztelaneaz nahita. Soziedad global, horretan agendan sartzeko zein da klabea. Erantzun dukala. Geurea, propio eta desberdina izan behar da. Esan behar dan erantzuna. Eta hori egiteko etorkizunari begira, hau da polinomio, nik uste dut polinomiorik begira da itxarropentzua egiteko etorkizunari buruz. Ez da, ikerketa, garapena, innovazioa gehi, guk izaten dugu kulturakaz. Eta ipinten ez badugu geureka, polinomio, inglesez egiten duten modun doesn't work. Haituko ipinten ez badugu geureka propioa. Hori baita klabea. Ta nola hori egiteko, aurrera ateratzeko. Hemen duzu adibidez, hemen Meryl Bluren lingüista bata, eta beak lan egiten du Stanfordeko unibertsitatean. Ahaztu azken partea. Oso positibo baita euskararekin eta euskadirekin, euskal herriarekin. Fijatu lehenengo partean. Beak esaten du, momentu honetan munduan dauzkagula 5.000 eta piku hizkuntz, herri eta bar kultura. Mende honen bukarara jo, apenas 500. Eta nire galdera, Josebak egiten du modun kultura unibertsal hori, aberatzagoa izangoa, mende honen bukareraino, 500 kulturekin, hizkuntzekin, herrikin, oain baino, 5.000-ekin, oain dela 50 urte, geneuzkan 6.000. Eta pasatu dira, konturatu gara, ia zer den krisis ekonomikoa, baina ez kulturala. Eta krisis honen atzean da, ona etikoa izan da krisis kulturala. Bajamak esaten zunaz da, no quiero mi casa amurallada.
quiero que todas las culturas soplen sobre mí, pero me niego a ser barrido por ninguno de ellos. Begira, hau behar bada, deskonexio txiki bat itxeko, netzat oso polita, ni estatu batuetan egonda, hau da Consejo Nacional de Nativos Americanos. Ia ez da bineo, ja, Ameriketan. Historia hasi zen 1800 eta kitxo. Hemen dikona ez da, aurre ez da historiaik ez, eta peak esaten dute, el Consejo Nacional de Nativos Americanos ofrecen una amnistía a 240 millones indocumentados blancos que viven en Estados Unidos. Eta eskaera, hemen jefeak, ez da, nagusiak, Nels Persen, John Dakotak, esan dago, vamos a dar a los inmigrantes europeos la opción de aplicar para la ciudadanía americana. Hori bai, cada solicitante deberá escribir una sincera disculpa por los crímenes de sus antepasados. Amerika usurrun dago, eta Sahara non dago. Desagertzen ari da. Gure pekin horren. Zetako, 35 urte guda hori desagertzeko? Bueno, galderak ez da. Baina, edozein kasutan, ja, honi buruz ez dugu itxe egiten bakarrik Josebak edo Carmelok edo Iruro kasu honetan. Bizita, hemen duzue beste pertsona batzuek esaten dutena. Hemen dago Helen Clark izan zen New Zealandako, Nova Zealandako presidentia izan zen 10 urteetan zihar, eta bea oain da zuzendari bat nazio batun. Eta beak esaten du, argi dagoena, kultura klabea da. Azken batean erabakitzeko gaur, ia zer nahi dugun izatia, Josebak esaten du modun, hori dela klabia, orduan, galderak, nondik, begira, azten zaigun hoxien behin, baina, begira, gizon hau diputazioen aurrean, badauka eskultura potolo bat, baina ia ez zaguna da gure artean. Estatu Batuetako bigarren presidentea, beak, aurkeztu zunean bigarren konstituzioa, Estatu Batuetako konstituzioak, berak ipinizun eredu bat. Bakizu, no izan zen, Euskal Herria. Hemen esaten du, bere legeekin, bere hizkuntzekin, beste Europako naziopeño askoz gehiago, antzinago hizkuntza eta manten entzula gainera patrimonio hori. Eta hori ez ezik, osea, beti bakizu, izan gara, baina aldi berean oso interesgarria da, ez hemen Euskadin baizik eta kanpoan, bakarrik zaharra ez, baina punta-puntan, momentu honetan, Europan, naz eta arazo asko, baina hemen duzu azken argazkia berdean, bagizu, Europak, baino, 25 puntu gehiago, dauzkaula, renta per capita horretan. Eta horregatik hor duzu adibidez irla batzu, Paris, Londres eta izar, eta gero bi herri, alde batetik Dinamarka, beste alde batetik Los Barros del Norte delako hiek hor berdean ere. Ez da, eta horregatik, niretzat ere izan zen ustekabea, benetan baietz izan ziatinean, Baskeizi buruz, Euskal kasuari buruz, ikertzeko non eta Kolumbian eta George Masonen. Edozein kasutan, hauni buruz ez dute ze zango, baina zeintzuk izan ziren zutabeak, alde batetik kontzeptu egiza garapen iraunkorra, bigarren kontzeptua izan zen identitatea, zein da papera, hazkunde ekonomikoa eta ongizate soziala lortzeko. Hirugarrena, ia zer den ekonomia produktibo egitea, ekonomia realarekin konpromisoa. Laugarrena, pakea eta ekonomia oso importantea esan baita, normalan munduan zehar pake falta izan baita lotuta pobreziarekin, ez geure kasu modun, eta hori oso deigarria da, eta guk hartu egin behar txugu, tresna guztiak zetako maianean, plazan, ipintzeko geure herria. Bosgarren puntua nola sartzeko eta implikatzeko jendea, hazkunde ekonomikoa, ongizatia, pertsonei ongizatia gai ez baldin badau aportatzeko zetako ekonomia eta bosgarrena, seigarrena da, arlo publikoen eta pribatuen arteko lidergoa. Datuak, hemen dago ekonomia, zailkatuta azken datuen dauda Europako datuak, gero hau da berdintasuna eta desberdintasuna, azken datuak, indize Gini eta Europako datuak, hau da
lehen komentatu duguna euskararekin lotuta, ze garrantzitsua den ofiziala izatea, hizkuntz bat, errekuperatzeko. Ikusten duzu modun, errezagoa dela, erkidegoan, aparran hemenez, han bai, behira, han dago, crecimiento mortezin horretan, eta bestialdean, iparralden, ofizialik ez, eta orduan, zer, gerota, gitxiago. Oso importantea, geure eredua eta ereduari buruz hitz egiteko. Edozein kasutan zein da unibertsitate horietan, azterketa egin ondoren, zein da konklusio dago, eta autotuta dago lehen komentatu dugunarekin. Lehen, oaindik, geure gizartean zuk hitz egiten baduzu kulturari buruz, euskal identitateari buruz, esaten dizute politikari buruz ari zahala. Ez. Hori gezurra galanta. Intelektual munduan, identitateari buruz hitz egitea da ongizateari buruz hitz egitea, takitxu. Hau da, konklusioa. Hortik aurrea, beste kasu horretan, hoi izan da azkena, ipini zuet zeue jakiteko, adibide giza, lehen ez ezik, John Adamsen garaian, baizik eta oainare, azken nesta da Britainia Handiko berrikuntzaren agentzia, eta beak ateratako azken informean, case studies, hartutako, erabakitako, aukeratutako kasuak, izan ziren alde batetik Finlandia, beste alde batetik Estonia, beste alde batetik Singapur, beste alde batetik Israel, eta beste alde batetik de Basque Country. Orduan, guk jakiteko gauza horiek gertatzen da direla konturatu barik noizean behin munduan. Nora, etorkizuna identitatea. Onzerreti bernau, esaten duen modun, la énfasis por la identidad brota la necesidad de una identidad tanto colectiva como individual. Baina, gainatzen dut, kontuz, eta oso importantea da batez ere abertzaleuntat. Progresistak edo solidariak izango ez bagina, ez ginatekelako, ez ginatekela izango herri bat. Azken baten, herriaren existentzia ukatzea, beste leku batzuetatik egiten duten modun, hori ikusten dut oso torpea da. Baina hau bai izan daiteke klabea, solidaritatea geure artean galtzea. Hortik aurrera, honek ez du esaten abertzale batek, baizik eta Nobel esaridun batek, esaten duenean, oparetosunako ibilbide horria, etorkizunari begira berak esaten du, los países que más se han beneficiado la globalización han sido los que se hicieron cargo de su propio destino. Hori egia da, zuk ikusten baduzu, hemen duzue, top 10, edo, bakizu, lehenengo 10 postutan, ia nola doden salkatuta herriak. Eta hemen duzue, adibidez, berrikuntzari daukionez eta talento hori daukionez. Top 10 horretan zer ikusten duzue? Non dago G20 ba? Bakarrik bi. Britainia Handia eta Estatu Batuak, besteak dira txikiak, gugaren modukoak. Txikia, Schumacherrek esaten zu modun, orduan, ez da bakarrik politia, baizik eta boteretua. Momentu honetan, oso ondo baldin badau artikulatuta mundu honetan. Orduan, klaro, ez da estraño esaten dunean, adibidez Harvardeko unibertsitateak esaten dunean. Txikia, polita eta arrakastatxu ez ezik. Ikuste dut oso nobedosoa dela esatia txikia sexy dela, ez da? Hau, gaztean esaten duen kontabien alturia los tamaños. Baina, egia da, hau oso deigarria dela, eta orduan esaten dute, zer gertatzen da? Zer gertatzen da Galezen, zer gertatzen da Eskozian, zer gertatzen da beste leku batzuetan. Aita santuak esaten duena, beak joan den urtean esan zuen, una globalización que enriquezca es como un poliedro, todos unidos, pero cada cual conservando su identidad. Berriz, gainaratzen du, la globalización malentendida, la actual, es como una esfera, todos los puntos son iguales, todos equidistante del centro. Eta geure aukeraketa galanta da, aukera, baina posibilitate ikaragarria dugu. Esfera izatea, ala poliedro izatea. Nik argi dauket, poliedro, izan bergarela. Hortik aurrera orduan, klaro, bakizu ez da, zein da, ez da bai da. Claro, globalizatuta dagoen mundua, gero eta herri gitxiago ez da. Bai ez da, bai ez. Kontrakoa, begira, nazio batu nazieran, hor duzu, 1950
bosgarren urtean, pero eta maikakide, azken zensuan, ja, oin dela urte batzuk egin da, 2008 urtean, pues eunta, laro eta mairu. Oain ja, berreun baino hilau, baina beste batzuk esaten dute, bale, baina hori globalizatuta dago mundun, baina integrazio prozesu baton barrun, adibidez, Europar batasunarrean barrun, nola eskatu izateko, jokalari bat izateko Katalunia, edo Eskozia, edo Euskadi, mesedes, gero eta gutxeo esan behar dira, bai, bueno, pues begira, lehenengo guda mundiala, hasi aurretik, 1914 urtean, hogei herri, estatu, kasuntan, bigarren guda mundiala bukatu ondoren, 26, oain, zenbat? 27. Oain, gehiago izango dira, zergatik ez, orduan nik horrela planteatu nien parlamentuan, zergatik ez 2030 urteako, zergatik ez Eskozia, edo Flandes, edo Quebec, edo Katalunia, edo Euskadi, zergatik ez. Eta hemen, bigarren Josebak, bere idazki horretan egindako hausnarketa zepo eta beira. Ezer ez dago geure esku, baina horrezegatik esaten dugu gure esku dagoela. Hor dago klabean ere ustez. Geure esku egotia eskatzen dugulako, geure esku hartzeko eskubidea dugulako, eta eskubidea badakizue, hau ere beste ambiguitate edo paradoxa bat, obligazioa da, eta jarraitzen du, eta esaten du, hau da, alagina egingo dugula. Azken batean, ez daukagulako, badaukagu. Eta, ordun, 2001 urtean egindako movimendua zentorretan hasi zen, eta aldatu enun bi paradigma. Alde batetik autodeterminazio eskubidea. Autodeterminazio eskubidea printzipio demokratikoa da. Baina mugatuta zegoen gai hartan, ja, kultura unibertsal lotuta, ez da egia, baina lotuta zeolako koloniekin. Beste alde batetik, geure artean, medio komunikabidei esker lotuta indarkeriarekin, lotuta independentziarekin. Ez, autodeterminazio eskubidea da, zuke aukeratzeko independentzia, ni Unidad de España, bera autonomia. Baina, desitxuratuta zegoen. Orduan, planteamendu izan zen aldatzea. Eta, erabakitzeko eskubidea hartzea. Oso komplikatua baita desnaturalizatzeko. Ez dauka mugarik, oztoporik, konstrukziori unibertsalan, juridikoki, eta beste alde batean, guri artean ere asko zerrazagoa da. Zergatik, kontzeptu horretan definizioa implikatuta edo dagolako. Horregatik egin genuen aldaketa hori, eta bigarren aldaketa izan zen independentziari buruz, beti gauza izan da, ez da, independentziari buruz, Zazpirrek izaten du modun, sabemos como somos, no lo que pudiéramos ser. Orduan, segun eta komunikabideen boterea, zuk esaten baduzu independentzia abentura dela, eta eukiten baduzu hemen geure herrian komunikabideen 80 abentura da. Baina proposamena da, eta zergatik ez dugu egiten hausnarketa daukagunari buruz? Porque geure eredua momentu honetan ez da independentzia, baizik eta dependentzia. Eta independenti izatea osasun sisteman, unibertsitatean, eskolan, politika fiskaletan, hona da, Espainiaren egotea, Frantzipean egotea, ez, orduan, ez dakit nora, joan, baina sartu inbiar dugu, autobusan, eta erabakiko dugu jeisteko non. Hor dau, ez guk izaten duna, Carmelo eta biok, beizik eta Refkin, beste nobiltzaridunak esaten duna. Eta hemen indignazioa movimentua hemen dago, honen atzean. Tras haber pasado un largo periodo colonizada por el mercado y el Estado-Nación, la sociedad civil está haciendo notar su empuje a fin de recuperar su papel central en el esquema de la vida pública. Hau da, Josebak esaten duna. Hau da, Josebak esaten duna. Azken batean, erabakitzeko eskubidearen aldeko aixiak badabiltza. Eta etorrikoa. Eta gakoa, ez da juridiko baizik eta politikoa. Eta hemen atzean dauna da doktrina politikan, inglesez esaten duna voice or exit. Ematen badiozu hitza, ondo, bestela, panei honaz. Orduan, seme alabak ere, ez dira bizizurekin, konpartitzen ez baia,
zure familiaren proiektua, eta zentzu horretan hori ikusiko. Edo erabakitzeko gaitasuna eta eskubidea, baina ez kontzeptua. Hori existitzen da, existitzen baita. Bizita, ejerzizioa hori da klabea, eukitzea, adibidez Eskozian gertatu izan den modun, edo independentzia aldarrikapenak ikusi ditxura. Eta azkena, bukatzeko, porque bakarrik daukat minutu pare bat, azken galdera zer. Eta horretako nik uste dut oso, hau da, gaur egungo esatia, esateko olenkia hau, behira ikaragarria, osea, beak esaten duna hemen bakizu Gontzal Mendibilek Josebaren poema bere azken diskoan sartu indu eta ikaragarria. Beakin hitz egin nun joan den astean ikaragarria. Gure herria lokatzeko mapa bada? Itzaiari zinetzi genian ikuina? Gure herria harriak zeinek urrunago jaurti jokoan ari diren aurrena da? Gure herria itzazo gabeko balea da? Abuztuko elurtia? Euskal Herria deitzen den lurralde lekutara begira gelditzen dago izio. Planeta lurretik urrunera bailitzen bere izen propioa ere entelagatu ezinik. Hau da galdera, daukagun galdera, denok. Erantzuteko galdea. Ta bakizu galdera, erdiaroan, antzeko galdera bat egin zioten eskultor ospetsu bati. Behizo, hau da zinekin ez egina, hori da, ekin gogor lanari ez da, baina Miguel Angeli, egin zioten galdera hau. ¿Cómo haces para producir estatuas llenas de vida? Eta erantzuna, genio baten erantzuna izan zen, las estatuas están en el marco, pero hay que sacarlas. Bai, geure hartuta da, porque guk ere daukago marmo da, Atera egin behar dugu. Eta hor dago, marmola, ateratzeko irtenbidea etorkizuna. Eskerrik asko. Bueno, orain tartetxoa nahi duzuena galdetzeko, eta... Milaka galdera, inbeste galdera egin ondoren, milaka hondik, Lehendakari esaten dizutela, lehendakari horrega, ez irratietan, konturatzen diren, lehendakari barretzen, eta adibidez, kontekstu azken argazkia zer den, azken argazki hori ditu. Nik badakitze berguna? Pues da, bakizu, mendian esaten dena kampamentu base. Bakizu, kampamentu base. Hoi da, Euskaldun ontzan ikustu dut, kampamentu base bada. Parran dago. Bueno, ni egon nintzen New Yorken Kolumbiako Unibertsitateak antolatu dugu ekitaldi batian, eta hitzaldi eman ondoren hurbildu zitzaidan Espainiako kontsula edo New Yorken, eta esan zian, algunas cosas con las que ha dicho usted estoy básicamente de acuerdo. Bueno, yo soy navarro, eta nik esan nion, yo también. Pero bueno, tú eres alavés por ser alavés o navarro. Guk egin ditugula galdera guztiak. Gainera ja, ingelesa, euskera eta gaztelania batera aritu zara. Bai, bueno, eske erabaki dut
nik erabakitako dokumentuekin originalez eitea. Eta berdin dit leku baten edo bestian eiteko, ez da? Eta zentzu horretan ikusten dut oso importantea dela iruzkuntzetan ez ezik. Eta elian eiztasuna izatea geure herriari buruz hitz egiteko. Eta leku batzutan oso importantea da geure herriari buruz euskeraz, ez ezio eta inglesez ere eitea, eta etorkizunean txiloz ere, osea, mandarinez ere, nik uste dut oso importantea da aurkezpen hauek gero eta ugari egitea eta eukitea. Galdera ez, que hausnarketa bitxo bat egizten bai dazu. Gaira datorren. Josebaren Joseba bera metafora bat da, bera literatura eman ditu bere bizitza osoa eman du horretara, ez da. Metafora da Euskal Herriaren beraren, eta batez ere azpimarratu behar dela bere testua. Nik hartzen du liburua bera, liburu ederra, eta horren ingurua zabiltzatezu egitze egiten, hausnarketa. Josebak duko bi alde, bata da pentsalariarena eta bestea ekintzailearena. Eta bere bizitza osoa da predikatzen duenaren metafora. Ez da gelditu triste edo badala, egin du. Lehenengo momentutik berak ez du atzera begira, aurrera begira. Eta lehenengo pentsamentu handia da Euskaldunak garela nazioa gure borondatez nahi dugula. Ez aurretik estadu bat izan gendulako gure argumentu baizik eta gure gaur egungo gizarteko eraikuntza da. Eta lehenengo puntu importante. Eta horretarako bere bizitza da. Berakin duen guztia eraikitzen dut. Borroka klase batekoa zein beste. Testuak idatziz, pentsatu, euskera bera eraikiz. Hoxe da, lehenengo puntu. Beraz, ekimeneko persona bat, eta pentsamentua hoxe da. Eta bigarrengo zain borondatea da importantea. Erabakitzeko eskubidea, biztakoa da, kontrako egiteko ere bada. Baina, berari ez dira sola. Berak, konfiantza du. Konfiantza du, berak egiteko basuntu. Testuetan ikusten dira, Ez da, hartzen dut borondate hori irabaziko doa. Niri bere, gabin dut. Borondate erabili nahi dut, beste ez. Beste eskultu hori pentsatzen, baina nik konfiantza du. Atarako. Hori esan denuen. Batez ere, metaforari liburua bera hartzea alde bietan. Uste dute askotan gainera Joseba beste truko bat erabiltzen duela eta da kontra. Gure kontra botatzen duten argumentu bat, gure alde erabiltzen. Zate bat, borondatearen, ez da? Janik orain aipatu dut kasu konkretu, euskeraren. Hori gala urte batzuk, euskeraren kontrakuek, erabiltzuten argumentua zan, euskerak, Euskal Herrian izan behar zuela, borondatez ikasi. Eta banak altzatu ziren euskaldunazko, zeba borondate, besteak inposatzen da dute. Ni neu guztiz arrez, pentsatu izan dut beti. Claro, borondatez da. Ez un borondate sartzen baduzu proiektua, alperri da besteak. Hori pasatu datzu zuri. Zuri, bai? Zu dinozula, zuk hartu zu proiektu modelo euskerarena borondate. Eta hainbeste sartu zara hori, ia norkentzen. Horretzen da, hori da, nik esan nuen Josebaren idea hori dela, bere testu. Eta hartu bian gendula testua, testu edarra dalako, metafora modura, baina ez metafora bakarrik. Koherentziaren ejemplo modura eta konfiantzaren ejemplo. Eta parkatu luzentzea, baina ez dut merezi zuela, nik nahi nuen esan nintzen. Bai. Lehizu zerbait esatia behar, nola?
Nik esango nuke hori oso importantea dela, osea, azken batean printzipio demokratikoa erabakitzeko eskubidea da gauza bat edo kontrakoa boskatzeko. Eta zentzu horretan ikusten dut, abertzalen munduan ere izugarrizko esperientzia edo azterketa egin behar dugu honi buruz. Azken batean da, ezinezko baita partidu bati eskatzea, baietz edo ezetz ezatia ez dakit independentziari. Baizik eta bide teknikoa eukitzea, gero, zu nahi duzun modun boskatu. Baina bide teknikoa eukitzea zetako, baietz esateko, tontorraino igotzeko, kanpamentu bazean, bizitzeko ala kanmandura joateko, berdin dit. Eta zenturtean ikustuto oso importante dela. Gero, borondatea, batez ere, euskal gizartearen barrun klabea. Borondatea. Gaurko, borondatea. Baina, beste leku batzuetan adibidez, lehen ikusi duzue, Estatu Batuetako bigarren presidentiak egin zuen aportazioa. Pues oso importantea da euskaditikat gauzak ez esateko hori dela klabea etorkizuna erabakitzeko, baizik eta jakiteko orain dela 2000 urte existitzen zela gure herria. Gaur existitzen dela eta etorkizunean ere ez dakit nola izango diren dauzkagun nazio estatuak eta bar. Existitua Euskal Herria. Politika mundun, Taylorrek esaten duna da, eta oso importantea da, al margen de la relación jurídico-político, un pueblo existe antes de que esta se dé. Eta hori da, pentsamendu modernoa, oso. Gauza batek eskatzen hau pila bat. Han ideia argiak saldu dituzuen, hain pentsalari argiak zarete. Esan duzuen hain argia da, zenbateraino da eraginkorra edo baduzue eraginik hor goia gure jainko politikoak agintzen duten hoiengan. Ezkiberikan, nik aurreko batean entzun izun erarekin, zaharetarekin. Pesekoak, teoria. Baitere, pila barosetan ados, zoraren hauiz ere bonzen. Idea zoragarriak, erabite eskubidearen artean. Hori guztia, hor geratzen da, flotazioan, gainoan, ez da etzen, hor, pentsatzen ari diren hoien gara eta erabaitzo ahalmena dutenak. Hori da, pentsatzen dute pentsatu hori egiten dute eta horiek zarra egiten dute goiak. Eta diot zuek azken batean erlazioatu zuek goik horiekin, erabatean errezta. Guk erlazioa dugut aspalditik. Baina hain justu gogoratzen baduzu azalpenean, horre galderen gaineko galdera batzuk itxi ditu nik horrezta. Eta dira hain justu Josebaren liburutik ere jasoa dira, eta berak ez ditu formulatzen, baina hor daude bere intentzioa. Batez orain Joserrak esan du borondatearena, eta ideia oso importantea dira horiek. Baina berriztu egin behar dira gauza asko. Eta politika egiteko moduak ere berriztu egin behar dira. Eta berrizte horretan badaude elementu batzuk nik uste hemendik ondorio batzuk atera beharko genituzke. Eta berrizte horren barruan edo berritze edo berriztapen horien inguruan badaude gauza batzuk gero eta argiago daudenak. Esate baterako borondatea, bai, gizabanakoarena oso garrantzitsua da, baina borondatea izan behar da kolektiboa, indarra izan dadin. Kolektiboa. Eta nola egin daiteke hori? Askotan zatikatzen gaituzten gauzen gainetik. Hau da, alderdien gainetik askotan. Beraz, herri mugimenduak, gizarte zibila. Hemen badira. Eta galdera egin duzunez, erantzunean ere saiatuko nahi zehatzago izat. Gure esku dago, erabakitzeko eskubidearen inguruko mugimendua,
Ez da denbora asko pasako, ekainaren 21 dago hor deialdi bat, handia, Euskal Herrietan, esango nuke, hiriburuetan, 5 hiriburuetan, ez da. Eta hor dago aukera bat, nazioa egiteko modu hori, Sarrera Handia berak aldarrikatzen duena, eta guk aldarrikatu duguna, gizarte zibiletik, borondate kolektibo horretatik, hau da, oraindik eta hemendik aurrera nazioa egiteko. Halako egintzek behartuko dituzte gure itzapaino gehiago sinistu, gure itzapaino gehiago behartuko dituzte norberaren etxeak elkar ulertzeko. Nik hori argi daukat. Orduan hemen borondate izan behar da kolektiboa, eta hemen esan dugu ere, Euskal jendartea aktibatu egin behar da, gure nazioa geu gara, eta aktibatu egin behar dugu. Da aktibatzea da politikan parte hartu, gogoa izan politikan parte hartzeko, baina behar bada politika berrian. Ez ala beharrez alderdien politikan, alderdia beharrezkoa dira, baina hori baino gehiago behar da. Nik uste adibide batzuk oso polita ditugula, Katalunian bertan ere bai. Eta badugu zer ikasi, eta nik uste mundura begiratzea oso ondo dago ikasteko ere bai. Eta nik uste dut ikastea esate baterako Katalunian gertatzen ari diren hainbat gauza guretzat irakaspen dira. Gizarte zibilaren aktibazioa, alderdien gainetik edo azpitik, alderdia beraiek behartzea konpromiso batzuetan, eta lehen aipatu dudan nazio mailako estrategia kolektibo batean. Nik uste bideoie direla nahiko zehatz esan dut, alderdiak berelekoa dute, nahiko genuke alderdiak ere gizarte zibilak esaten duenera gehiago etortzea, elkarrikin etortzea, nik uste lor daitekela, baina hori lortzeko indar nagusia hemen dago. Geu gara, herritarra gara. Osea, nazio aktibatu hau. Eta hemen gauza batzuk, gauza batzuk argitu dira ere, ikasi egiten dugu, ez da? Gauza batzuk argitu dira, nik uste bat etorri garela horretan. Ideia da, nortasun individualetik kolektibora, naziora, nazioaren kontzientzia hori, ez da? Eta kontzientzia hori borondatetik dator eta gero aktibatu egiten da. Orduan, nazioa lehenengo eta nazioaren kontzientzia eta gero erabakitze eskubidearen gauzatzetik nazio horrek beharko du erakundetze politiko bat, logikoa da, beharko du. Eta kalte baino mesede egingo digu seguruenik estatu bat izatea, ni estatuaren aldekoa naiz. Uste dut hori dela ondorio logiko bat, baina bide bat dago horretarako. Eta bide horretan Euskal Herria nazio bezala eta geure borondate kolektiboaren gauzatze bezala egitea, hori da nik uste dute bide bat elkarrikin egin behar duguna. Juan Josek, nik eta zuek eta danok, eta badaude zorionez gero eta gehiago bideak. Nik esperantza handia dut egia esateko, gure esku dago eta horre egiten ari den bidean. Da uste dut, datorren 21 urratza geu nahi badugu, urratz oso garrantzitsua izango dela Euskal Herri osoan. Uste dut. Ez egititzeko baldea, baina nik uste dut, gehitzeko ez da, zer. Nik uste dut oso importantea dela, esatia maiganean ipintzea, gu intelektual mundun gaudela, ideia horiekin, hauekin. Eta apaltasun osoz, nire aldetik behintaz jokatu behar duela. Eta gizartearen movimentua klabea, baina beste alde batetik alderdien jarrera ere nik uste dut oso importantea dela. Eta oso importantea dela, pentatu dut, hori errespetatzea. Adibidez, nik uste bidea ez dela kaltetzea batasuna edo beste alde batetik PNV, porque oso importanteak handielako. Eta gaina, nik aipatuko nuke beste gauza bat, apaltasun osoz. Hemen daudela kontzeptuak, baina esatekotan, esan behar diet ez egiteko guk egin duguna. Porque guk ez dugulako lortu. Eta beste gauza batzuk egin behar dituztela. Apaltasun osoz. Eta hemen, hori, leheneko pausa bestik ez da, baina adibide bat. Gerote gauza gehiago, pentsatu egin behar dugu elkarrekin, esan egin behar dugu elkarrekin. Eta zergatik ez, gauzatu. Elkarrekin? Arturo, baina nik ikusten dut eskalat, partidu zintzotasunen inguruan dira hortxo bat, delegazio bat egon dara. Gizarte zibilen zeretik.
Eta gainera normala ikusten du, komunikabideak hain dira bortitzak eta hain bideetan gero ematen gaituzte, askotan horreik oso zen dela. Oso personalidad handia edo oso zera izan behar duzu orduan, siniskuta daude, partidua, guk aukeratu dugun partidua baina hoberik ez dagoela, eta handauden jenteari boto ematen diogunean egin dugula. Eta nik uste dut hori dela errakuntza. Egunero egiten dela nazio bat, eta ez dela haiek egiten dute euren esparruan alduena, baina gizarte zibila beste batzuk bilatzen dugu. Eta apurtxu eta paralelismo bat egiteko, irakaskuntzan behar antzeko gauza bat pasatu da. Lehen gurasoak asko erabaki zuten euren umeak ikastolara eraman, esku hartu, dirua eman eta hori. Eta gaur egun ikusten da horre nolabait ja dana ofizialduta dago eta delegazio bat. Eta hori gizarte hori estrategietan galderak asko daude eta argitu luz asko eginda, baina nik uste dut eta absoluten ditzaldian kezka horrekin hemen sala geratu zen. Ia estrategiak nola eraiki behar dire. Komunikabideetatik asko egin behar da, gobernuetatik bakarrik ez da, baina erakunde zibilak aipatu dituzu askotan Carmelosuk ere, erakunde zibilak ere daude kutsatu eta askotan, delega egin du erosotasunez eta, egingo dute. Eta nire boto util da honen, eta halako iritzia dauzkagu, eta askotan boto utilak eta horrek dira trampa batzuk, hor agertu diran zer batzuk dira. Hor nik ikusten dut eta askotan diren itzaldian kezka horrekin joan itzan etxera, lamen hitz egin duen horretaz. Hor falta zaiguna da, diagnostikoa egin dut eta gainera asko gustatu zuen. Ez dut, hain argi, ez da inoiz entzuna dut horako zerik. Oso ondo, Joseba aitzakitzen hartu eta biok egin duzuen zera oso egokia iruditu zain. Baina, ekin horretan, eta zuk esan duzuen aibarretxek, zuk esan duzuen ez eta baterako ezina ekinez egina. Hor ari batzuk norbaitek bideratu behar ditu eta ez igual gizarte zibilak ezin du arian. Ari horiek handigia dira edo goregi daude edo komunikabide bortitzegia dira edo gure oituraka okertu egia dira. Hor nik uste dut ibili beharko dugula indar bat. Hor nola jendeari esan, zuk egin alduzuna, zuk egin behar duzu. Beste dinok ez du egingo. Hori iritzi hori nik uste dut herri eraikuntzan ezinbestekoa da. Bai, ondo esan da dago, dudarik gabe. Gehitzeko, esan duzunari gehitzeko. Horrela da, baina alderdiek ere bere tokia dute eta bere garrantzia dute, ez da, dudarik gabe. Baina horien gainetik edo azpitik esan du lehen, eta esan edot, urrunago doan estrategia bat nazio mailan behar da. Eta ez du nik ikusten kontraesanik. Estrategia bateratu bat nazioa eraikitzeko, modu librean eraikitzeko, horren barruan alderdiak egongo dira. Behar ez dena da, alderdi batek edo besteak, ez du patrimonio egin behar, halako mugimendu bat, bestea, zuk esan duzu, batzutan erakunde horiek kutsatuta daudela, ez da. Litekena da, edo boteretik kutsatuta, edo alderdi batek edo besteak kutsatuta, litekena da, hori zuzendu behar dugu. Nik uste dut alako mugimendu zibilak, lehen aipatu ditudanak esate baterako, ez dute izan behar patrimonio inorenak. Hor behar da, hain zuzen ere, konvergentzia bat. Partidua, baino haratago, bakoitzak euki dezake bere aukera partiduan, eta euki behar du, baina haratago. Lehen adibide bat ipini dut, badakit ulertzen dut ez digula denporarik ematen horren beste sakontzeko, baina askotan partidua baino asko sakonago dagoen arazoa da, asko sakonago. Partiduak ere azken finean sortu egiten dira, eta desagertu eta berria sortu eta ikusten duzu, ez da? Nolako, sarri bera teatroa deitu den horretan antzerkian nola sortzen diren alderdi berriak, eta sakonago daude hor beste gauza batzuk aztertu beharko ditugunak sakon. Eta hori geure egiteko ere bada eta egin beharko genuke, ez da. Hani bota ditu galdera batzuk. Hemen, esate baterako,
Espainiarekiko menpekotasun hori ez da atzokoa, ez da atzo goizekoa, oso urrunetik dator. Eta portaera hori, dela Gaztelakoen menpe edo Madrileko gortearen menpe jartzea eta bar, oso urrunetik dator, da askotan interes partikularrak kolektiboen gainetik askotan ez beti, jartzetik etortzen da, eta adibide batzuk ipini ditut. Claro, momentu batean klase soziala sortzen dira, espazio batzutan, Espainian sortu ziren, da Frantzia bebai, da zuten beraien estatua. Baina hor galdera beste bada, hemen badago klase sozialik edo indar sozialik Euskal nazioari toki bat emateko, toki propio bat emateko, gure esku hartzeko, hori da galdera. Da hori bera ere partida baino asko zurrunago dago. Bueno, galdera bidaltzen badugu Eskoziara, han ikusten da baietz. Bidaltzen badugu Kataluniara, ari gara ikusten, da ematen du baietz. Han badago indar bat, badago behar bada, burgesia katalana ditzen den hori, horren aldeko aposto egiten duena. Ez dakit osorik hor ikusten dugu, ez da? Dauden zatiketak eta kontrazioa, baina badago. Badaude gero, beste klase batzuk, klase ertainak, edo herritarrak, edo langileak, edo langabetuak ikusten da, baina horren aldeko apostoa egiten dutena. Galdera bat hor dago, Euskal Herrian badago alakorik, badago. Ze jarrera hartzen dugu hemen, gizartean, alderdia baino haratago, sakonago, ze jarrera sozial hartzen da. Gure jendeak, klase batekoa, zeinbesteko esan, ze jarrera dauka horretaz. Posiblea da, indar handi bat, estrategia bat hor konvergentea egitea, alderdia baino haratago, konvergentea eta maila diferentetan, maila universitarioan, instituzionalean, kaleko mailan, erakunde zibiletan, posiblea da konvergentzia hori sortzea nazioa eratzeko eta naziotik egitura politiko bat emateko, logikaz estatua izango dira. Galdera horiek planteatu behar ditugu eta erantzuten joan. Nik neuk uste du baietz, badela indarra, uste du komentzitu hori nago, baina aktibatu egin behar dugu, eta ari gara aktibatzen. Ni zentzu horretan ez naiz horrein kezkatuta. Nik ez dut uste hauteskundeek hori trabatuko dutenik. Begira, gehiago esan da, ez dut uste trabatuko dutenik. Hori gure esku dago, baina ez dut uste. Nik uste hauteskundea baino haratago, maila diferentetan, dago adibide bada. Universitarian ari gara, universitarian lan egiten da zera, baina begira, elkartu gara hemen, egin dugu hausnarketa bat, saiakera eta literatura liburu baten gainean, dara hainbat gauza ateratzen dira, dimensio soziala, kulturala eta politikoa daukatenak. Bueno, nik bai uste dut, herri hau txikia izan da ere, ibarretzen entzun da, hemen poliederikoak eta txikiak izan behar dut, ez da? Ondo, eta txikia eta poliederikoa izan da ere, poliederikoa ondo dator, alderdi diferenteak izan da ere, nik uste hemen badagola dimensio sozial bat, hemen nazioa antolatzeko. Gure nortasun kolektibo hori baliaztatzeko, eta hortik, nik uste dut, estatu batera joateko ere bai. Hori nire konbentzimentua da. Ez dugu desanimatu behar alderdia daudelako eta euren artean mokoka, gehiegi ere mokoka egiten dutelako eta hauteskundeak bihurtu diren antzerki horretan, neurri handi batean antzerkia dira, itxura hori ematen dutelako, ez da? Elkarren etxai, mokoka. Ez dugu gehiegi eskatu behar, nik uste dut, sakonago begiratu behar dugu, da sakonago ekin geuk, nik uste dut, halako sare hori antolatzen, nazioa den sarea, ez da, sare kolektiboa. Nik uste dute, benetan. Nik uste baina, ni bekorra naz, pentsatzen dutelako izugarrizko oportunitatea daukagulako. Alde batetik erkidegoan, gubera, Euskal Alderdi Nazionalak, erkidegoan lehenengo eta bigarren indarra. Eta gaina, Naparran, aldaketa garaia. Eta zentzu horretan hori bai ikasi egin behar dugu denbora berri hau gauzatzen. Eta horretarako onartu behar dugu, apaltasun osoz, gizartea ezinbestekoa daba, etorkizuna eraikitzea, alderdiekin kontatu barik, eta beste alde batetik, ikasi egin behar dute alderdiek, euskal gizartea alboan ez, atzean ez baizik eta alboan. Egon behar dago. Hor dago klabea. Ados nago. Ikasi egin behar du. Denbora berri hau gauzotan. Baina hau ez da gauzatarra, bizik eta ona. Eta nik uste dut oportunitate ikaragarri historikoa da problema. Bueno, eta Joseba eta bere moduko guztiak ekarri. Hori ere importantea da, ekarri, gure artera ekarri. Hori ere egintza praktikoa.
Gardutan neukan harreman bat hartu nuen katalan batekin, gure niko katalan batekin. Karta luze bat egin zen, galdetu nion, arrakasta edo ipatu nion, esan zuen, eta galdetu nion, oituta gauden bezala, ia zen partidu zegoen, Helen nire erantzun da izan zen, ez dut nik inoz jatiko bera zen partidu den, uste badu zuen. Hau, 1.000 persona ona batu ditu gure, partidu garria bilutu duzen, 7 urte dara mazki, Asamblea Nazionalean lanean, eta ez dizut esango 6 partiduko nahizen. Hau da, pixkat, Carmelo hori ulertu nahi izin dio dena zentzu horretatik. Bai, hola da. Guk ez du izkutatzerik, baina hori da, pentsamendua hori da. Gu ikasteko. Eta Juanjok esan duena hori da kontua. Alderdiek ikasi egin behar dute, geure alderdiek eta beste alderdiek ikasi egin behar dute gizarte zibila alboan eukitzen, da batzutan aurretik esango nuke, batzutan aurretik bai, Katalunian gertatu den moduan batzutan, ados jarri zaitezte hemen bide horria egiten, ados jarri, konpromisoak hartu, hori hemen gertatu, hemen lortu behar dugu. Baina 2010an Katalunia ez zegoen gu baino beto, Baina, azpien gauza diren moduan. Han ere mogokari ziren ni diotzutan txibil nintzerako, Universidad Catalana de Gestión eta gonbidatuta eta lanean da ikusten, eta han ere euren arteko istiloak ikaragarria ziren, ikaragarria. 2010an diotzut, udan. Bueno, gauzak ondo egin dituzte eta horari dira eta oraindik ere bidean daude, ikusiko dugu, Ni baikorra naiz, baina ikusiko du. Baina hemen ere bide hori euskaldunok zergatik ez du egingo bide hori. Milaka batzu joan gara, edo joan dira Kataluniaraino, egunotan. Zeu zer ekarriko zuten dionik. Kopa ez dute ekarri, baina beste zeu zer ekarriko zuten. Ez? Bueno, bukatu beharko dugu, izan ere utariko batek tren hartu behar du behatzitakoa eta... Bueno, bi esker denoi.